Eta orduan hemen sartzen den pertsonak, gipuzkoarrak edo gipuzkoarra ez denak, ezagutuko zein dan Foru Aldundia, zer dan bere historia, eta baita ere Gipuzkoar guztion historia eta izaera. Ez da ahaztu behar, Foru Aldundia Gipuzkoar guztion erakunde nagusia dugula, eta horrek Gipuzkoar guztiontzako garrantzi berezia daukala. Horregatik gaurko jardunaldi hori garrantzi berezia ematen diogu, eta ahaztu baita ere, Imanol hemen daukat, gobernarantzaren ikuspegitik guk egin dugu apustu bat ateak eta leihoak zabaltzeko, eta ez bakarrik metaforikoki, jendeari, gu nahi genuke jendearen gana gerturatu, eta horregatik baita ere importante da gure etxea ezagutaraztea. Eta askotan jendeak bildurra dio pixka palazioa etorri, eta barrutik ezagutzera. Horregatik nahi dugu jendea etorri da.